Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzule, hemen da, iritsi da. Gau beltza kuiak, patatak, erremolatxak edo arbiak ustu eta kandelak jarri ditugu jada. Udazkenetik negurako egun gero eta ilunagoen bueltan erritu ezberdinak egin izan dira Europa osoan, baita Euskal Herrian ere. Ohitura horietako batzuk galtzen joan dira, baina azken urteetan berreskuratzen ere joan gara. Tira, berreskurapena baino ospakizunaren berrinterpretazioa edo birsortzea ari da izaten. Jaiak euskaratik eta euskaraz antolatu eta bizitzaren garrantziaz jabetuta berreskuratzeko bidea abiatu zuen euskaltzaleen topaguneak. Eta horren emaitza da gaur ospatuko dugun gau beltza edo arimen gaua. Gaua beltza, gau beltza. Eta aipatzen ari garen ohitura horien testigantza batzuk topatu ditugu sarean. Arimen egunean, ohitura zarrazan Eibarren, jan da eran tabernan eikia moskortu arte. Baita kaleko neskamutiak alkarregaz baserrixetan gaztaina herriak jatia. Hau, Eibarren jasoa. Santu guztien inguruko gauren batetan, herriko gaztetxoak alde batetik bestera ibiltzen omen ziren jendea beldurtzen. Egun batzuk lehenago inguruko baratzeetan kalabazak lapurtzen zituzten. Gero ustu eta barruan kandelak sartzeko. Mutrikun jasoa. Ez dago printzen urdin ederrik, musuan zain, egona izalterrik. Andoainen kontatzen dute soroan arbi zamorroak jartzen zituztela, txoriak soroan jaten ez ibiltzeko eta batzuetan arbi haietako batzuk hartu eta adarra jotzen ibiltzen zirela. Amasan esaten dute kalabazaren barruan kandela sartu eta ipintzen zirela kanpandorreko bidean, eskaileretan. Orion ere egiten omen zen. Hauxe Bixente Sasiain Sarobek ahotsak proiekturako kontatutakoa. Baina, esango zut bat, bihar guain, nola izena horre Ameriketeko festa famoso horrek, zean Halloween ikuste duzu egiten duela kalabazak zulatu eta barranen kandela zartuta. Hori ez autu nik hemen. Zeok egin da edo ikusia, batat, neskan bate ikedatzeko edo, bai. Eta nola guatzen zera, kontatu ez, pixka bat nola izan zanurik. Guatzen naiz. Orain esan bezala ospakizunaren berrinterpretazioa egiten da herri askotan eta gaur ekintza asko antolatu dituzten bat txokotan, beraz, kontu zibili mamuekin. Guk geuk ere ospatu egingo dugula erabaki dugu, eta gorputzen izua sartzeko kontu beldurgarriak kontatzera gatoz. Baina benetan beldurgarriak, ez vampiro, oija edo exorcismo kontuak bezala. Ez, beldurgarriagoak. Beldurra ematen du, adibidez, polizia indarkeriak, boterearen erabileran azkagarriak. Zergatik diodan hau, bada giza eskubideen urraketaren biktima gisa aitortzeko eskaerak aintzat hartzen dituen balorazio batzordeak, azkenean polizia indarkeriaren 76 biktima aitortu dituelako. Beldurra ematen du memoria historiko faltak, eta poza berreskuratzeak. Espainiako gobernuak frankismoaren biktima gisa aitortu du Gabriel Aresti idazlea. Antza denez, Meli Esteban Alargunak errekonozimenduaren adierazpena jaso du Pedro Sánchez Espainiako gobernuaren presidentearen eskutik. Entzun zazue protestan, gizon mutuen herri honetan, antolatu diko festan, geure kantu
Ondoan pianoa dugu, txistua eta orkesta, hau baino soinu prestuak gorik, lurraren gainean ez da. Beldurra ematen du gure begien aurrean gerra bat gertatzen ari dela ikusteak. Beldurra ematen du hori konpontzeko dugun gaitasunezak. Israelek ez ditu erasoak geldituko jamás suntsitu artean, Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak atzo ohartarazi zuenez. Beraz, suetena baztertu du. Bibliak esaten du badela garai bat bakerako eta garai bat gerrarako. Hau, gerrarako garaia da. Hauxe esan du Netanyahuk. Gainera, zehaztu du Israelgo defentsa indarrak aurrerapen sistematikoak egiten ari direla Gazako zerrendan. Beldurra ematen du miresten duzun norbaitek jarrera matxistak dituela konturatzen zarenean. Sean Connery adibidez. Adibidez, entzun zer esan zuen behin. Ez dut uste ezer txarrik dagoenik emakume bat jotzean. Naiz eta ez dudan gomendatzen gizon bat bezala jotzea. Zaplastekoa justifikatuta dago. Beti ere, gainerako alternatibek funtzionatu ez badute eta aurretik abisuak eman badira. Emakume bat etengabe puta edo histeriko edo desatsegina bada, nik egingo nuke. Uste dut gizon batek emakumearen gainetik egon behar duela. Gaurko egun ezen duzen Sean Connery 2008an 80 urte zituela. Kirolean ere gertatzen dira, gauza beldurgarriak. Gaurko egunez, 2002an, futbolaren historiako gol diferentziarik handiena eman zen Madagaskarren. AES Adema klubak, SOE Antandanaribo taldeari 149 goleko aldearekin irabazizion partido. Baina zer gertatzen da Antananaribo taldeak ez zuela atezainik edo? Ez atezainik eta antzadenez jokalarik ere ez. Hau da marka hau. Sango nuke. Ikusten duzu, mamuak baino beldurgarriak diren kontuak kontatu dizkizuegu. Baina ez dugu, beldurri pasako gaur. Maialen Telabide dator gure pianora, agotzenea proiektua ezagutuko dugu eta zientziaz ere hariko gara Izortze Santinekin Arkakusoren bisitaren aurretik. Aizue, asteko moduan gara, has gaitezen kanpora mamuak urriako 31 ditu gaur eta aste artea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok, The Men in Black, Julen Goikoetxea horbe oso. Egunon. Gau beltzarekin lerrotuta, etorri zara? Du dauki dute, kamaizta naranja jantzi, baina ni ilun zalean naiz eta beltzez etorren naiz. Zuekin Jaun Andreok, agujetak piraguan ibiltzetik ez ogia mozteagatik dituela uste duen emakumea. Goiuri ezei zarandia, egunon! Hau da marka. Badakizu zer den hona agujetentzako? Ogi gehiago? Edo piragua gehiago, bazpade biak. Ados. Eta hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 655 du, urriak 31, goizak 10 eta 15 minutu izango ditu 5 segundu barru, gu hemen 3, nik dagoeneko 3 kafe hartu ditut, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egitea helburu dugulako. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean.
Ba, maite dutekin, abiatuko dugu gaurko saioa, dagoeneko mentxatean batzuk utzi dizkigute, unon gaztiak, hau beltza dio Spidermanderrek, ez da gizargatik, gau beltzak barrea sortzen dio, ez hainbeste Edita Brokosi Palestinan gertatzen ari dena. Egia esan, denok ere bagauzka hor, ez da burua ez da egin behar batean edo. Ze urduri gau beltza dio Gorkak eta Spidermanderrek dio ez, urduri ez, bueno. Nire maite duta da zuek ondo ikustea. Ondo zaudete, Julen, zemuz pirauan? Ondo, kiarri ondo. Eta gero Gorkak baliatu du autobomo pixkat egiteko. Kulturzat ikusi Instagramen. Bai, ikusi dugu, eta nik jarraitu dut dagoeneko kulturzazte kontu berri hori. Arkakuso, kaixo, gaur Halloween talde. Zetz gaur gau beltzea, gaur beletza. Arkakuso, ze hitz jolasti zauden. Buenos días, grupo. Soy Vanessa. Feliz Halloween. Kaixo, Arkakuso, joder, haupa, ja, indioker, oraintxe nator, saiatu naiz bideo bat prestatzen zuek irudikatzeko zer den imaginatzen dudana gau beltza entzutean, baina ez dut lortu Spidermander mesedez. Lortu egin bideo hori. Eta galdetu diegu atzo aipatu zigun kablea topatu duen eta topatu du. Beraz horrek esan nahi du laizter izango dugula hor bidetxoren bat. Akaso, hortarako izango zen, beraz, eman egurra. Julen goikotxe horbego zozeina, zure maite duta? Aste honetan, ostiral gauean bertan erabaki nuen, zein izango zen gaurko nire maite duta. Ostiralean, sexua, antzeslana, ez dakit bakarrizketa, antzeslana nola deitu, Andoni Mutiloak egiten duen antzeslan bada, bera bakarri dago holtzan, baina antzestu ere egiten du, eta beraz, antzeslana deitzeko lizentzia hartuko dugu, bakarrizketaz haratago, eta ura ikustera joan nintzen, egia da, oso emanaldi soila dela ez, bera bakarrik dago, estenatokian, badauzka, atretzo elementu batzuk eta argiztapentxo bat ere, baina bera bakarrik dago, ez dago ez beste aktorerik, eta pantalla baten baliabidea erabiltzen du, oso gomendagarria, dena esan behar baldin bada, emanaldian oso gustora egon nintzen, baina gero, behin emanaldia amaitu zenean, eta jendearen txaloak amaitu zirenean, berriz ere holtzara atera zen, eta bazuen, zerbait kontatzeko izan ere, sexu emanaldi hau berez alegian udaberrirako zegoen aurre ikusita edo iragarrita, eta orduan, aurre salmentak ez zuen bat ere funtzionatu, oso sarrera gutxi geratu ziren, eta bai berak eta bai antolatzaile gala erabakita, bertan bera atzeratzea erabaki zuten. Bertan bera utzi baino, udazkenera atzeratzeko erabakia hartu zuten, eta kontatu zuen, berarentzat, lehen aldia izan zela, horrelako zerbait gertatzen zitzaiona, emanaldi bat bertan bera utzi beharra, sarrera gutxi saldu zirelako, eta onartu zuen, ez zela erabaki erraza izan, eta eragin ziola, modu batean, egun txar batzuk pasa zituela, hausnarketa asko egin zituela, egiten ari zenak zentzurik baote zuen, eta pixka bideo horretatik, nolabait ere ustu egin zenan publikoaren aurrean, eta gero, iragan ostiralean, 60 pertsonatik gora batu ginen, hori alegi bezalako herri txiki batean, gauza diren bezala esan da, jende kopuru majoa da, jende kopuru polita da, eta berak hori esaten zuen ez, somatzen duela, antzerkirako joera gutxitzen ariote denaren kontua, jendeak ez dituela lehen bezala erosten sarrerak, eta baduela kezka puntu bat, eta oso interesgarri egin zitzaidan, behin emanaldia amaitu eta gero jende aurrera atera, eta egin zuen hausnarketa hori, beraz, behon dizula Andoni Mutiloa, eta jendeari esan, venga antzerkira. Bai, venga antzerkira. Ze polilla. Bai, egia esan, nire asko gustu duzit. Zein zure maite duta, goi hori? Maite duta da, erdilo zaudenean eta gauzak irakurtzen dituzunean, eta albiste txar bat irakurtzen duzunean, eta gero konturatzen zarenean, ez dela egia. Zure buruak trampa egin dizula. Nik hartu dut Twitter eta irakurri dut. Dimisioa aurkeztu du Juan Luis Zabalak. Eta esan dut, listo, Juan Luis Zabalak ez du lan gehiago egingo, ez? Dimisioa aurkeztu du, pentsatzen dut, dimisioa aurkeztu duzuna, onartzen dizute, eta listo, ez duzu lanik egingo. Eta hori irakurri dut, Armi Armaren Twitter kontuan. Dimisioa aurkeztu du Juan Luis Zabalak. Triste jarri naiz, eta gero konturatu naiz? Dimisioa izena duela Juan Luis Zabalak aurkeztu berri duen liburuak. Eta orduan, dimisioa aurkeztu du Juan Luis Zabalak ez du esan nahi dimititu egin duela. Gauza bera pasazitzean atzo iluntzean.
izan da, dimisio orkezu du Juan Luis Zabalak, eta sartu nahi zira ikurtzera, eta zesan nahi du honek, ez duela gehiago idatziko, ez duela... Ez olako dimisioa nondik zertik, ez? Bai. Idazle izateari usten altzaio inoiz, edo, ez? Claro. Ze gertatzen da hemen, ez, kontua da, dimisioa izena duela, argitaratu berri duen liburuak. Eta grazia egin dit, nire buruak egin didan trampa txiki hau, edo agian armak apropos egindako trampa txiki hau. Hor, maite dut eta zure Inigo? Atzo topatu nuen aspaldiko historiatxo bat, eta gaur goizean erabaki dute gazako zerrendara begira jartzea baino, nahiko mingarri zaizkigu handik iristen diren berriak, sarraskia, genozidio hau, eta nahiko min sortzen digu, eta akaso, ez dakit, zeko menien aipatu edo zaipatzea, heldu ezo edo zeltzea, baino tira, zertxo baite positibo abiatzeagatik, atzo ikusitako historia hau ekarriko dizuet. Elurretan kantu jarri dut, ze imaginatzen dut, visualizatzen dut, Japoniako leku hau, elurtuta, hala egoten da, askotan, eta tira, nahiko Japoniako zagitxoko baztertu xamarre batean, gertatutako historia da, Hokkaido inguruan, bazegoen, tren geltoki bat, bertatik merkantzia trenak eta igarotzen ziren, eta momenturen batean tren horiek bide hori egiteari utzi, eta Hokkaidoko isla horretan geratu zen Kiu Shirataki izeneko tren geltokia, non trena egunean bi bider bakarrik geratzen zen, baina hasiera batean tren hori bertan geratzeari uztea erabaki zuten, edo pentsatu zuten, geltoki hartan etzegoelako mugimendurik, etzegoelako erabilerarik. Baina, 2013an itxiera erabaki hori hartu zenean, ama batek egin zuen alako eskaera berezi bat Japan Railways konpainiari, duena bestalde Japoniako gobernuaren babes ekonomikoa zerbitzu emateko. Eta eskatu zuen bere alabak ikastera joateko, batxillergoa egiten ari zen bere alabak ikastera joateko modu bakarra trena zuela, bideo soluz egin bartzuela eta geltoki hortan gelditu behar zuela. Eta orduan Japan Railwaysek erabaki zuen, baietz hori zerbitzu hori eman bartzela, eta neska hori martxoaren 26an graduatzen zenean, hau 2016an gertatu zen, pixet iraganean nago, orduan itxiko zutela geltoki hori, baina bitartean irikiko zutela. Eta orduan, sortu zen alako eztabaida ez, pertsona bakarrarentzat, tren geltoki bat irikita eukitzea, tren zerbitzua bera irikita eukitzea, oso garestia zela eta horrek ez zuela konpensatzen, eta, Japan Railwaysek agerraldi publikoat egin bari izan zuen hori argitzeko, eta esan zuen, ez da errentagarria, hau Japoniako gobernuak jasaten duen karga ekonomiko bada, eta Japoniako gobernuarentzat hezkuntza lehentasun erabateko bada, eta Hokkaidoko ez da gizetxokotan bizidan pertsona honek, neska honek eskubide osoa dauka, ikastolara edo eskolara joan alizateko, eta horrexigatik mantentzen dugu. Eta egia esan, badauka gazigozotik berri honek, erabat tren maitale garenontzako eta horrelako tren zahar eta garaibatekoak bereziki maite ditugun ontzako, berria ona da noski ze pertson horrek ikasketak amaitu zituen trenari esker eta oso edarra da, baina tren horrek bide hori egiteari utzi zion eta geltoki hori itxita dago egunez, eta horrek ere badu pixkat mikatzetik, baina historia bera politia iruditzen zaidan, eta nahi nuen zuekin elkarbanatu. Lainoetan, egoetan, lainoetan. Orduan, gure tren zerbitzu guztokon artean, lehenengo postuan jarriko dugu Japan Railways, momentu honetan, historia honengatik. Bigarren postuan Londresko metroa, duela aste batzuk kontatu genuen historio bat, zela ahotsa aldatu bertzutela, mind the gap esaten duen ahotsa aldatu bertzutela, eta ahotsa mind the gap between the train and the platform. Ahotsa grabatu zuen gizonaren alargunak esan zuela, mesedez, ezkendu ez aldatu audio hau nire senarraren ahotsa delako, eta nire senarraren ahotsa entzuteko aukera bakarra hauxe delako, eta orduan egunero jaten zen alarguna metroko estaziora, ahotsa entzutera, eta orduan egin zuen Metro Service, London Metro Serviceek esan zuen, ze historia politia, ez dugu aldatuko. Beraz, lehenengo postuan jartzen dugu Japan, mantendu zuelako zerbitzu bat, bigarrenan London,
ez zutelako ahotsa aldatu, eta joango gara biltzen historio gehiago, eta bingo dugu gure zerrenda. Londongo metroaren historia kontatzen duzu bakoitzen, emozionatu egiten, naiz? Eta berriro kontatzen hasi zara, eta gogoratze utxarekin historioa, etorri zaitola zumpa. Oso da. Ikertuko ditugu horrelako historia bitxi gehiago. Horrela, esaten da ez, berreskuratuko dudala fedea gizate dian. Horrelako gauzak entzuten dituzunean, bilatuko ditugu gehiago. Hementxe esan dute, esan hori referia ze esaten duten. Eta Spiderman draga, bai, entzunda daukat historia, bai polita, eta arkakusiok trena ez dakit, baina nik DBH irutik batxiergoko bigarren mailara arte astean irutan, 19. bilabesa hartzen nuen lehenengo geldialditik azkenekor arte entrenatzera joateko. Bertan zenbat denbora pasa nuen, esan daiteke, bertan atera nuela DBH eta batxiergoa. Bilabesa zeona, bila eta besa, dio gorkak, gorka nahiko txiste txarri baina. Gora bilabesa, piloa maite dut bilabesa bilabesan joatea lasai nahonean. Eta bilabesa gehi liburua, gehi musika, fantasia. Kontatuko dizuet beste historiatxo bat. Nik ikasketak Iruñan, unibertsitatea Iruñan egin nuen, baina lehenengo 2 urteetan, zuzenduko ditarkakuxok zepiskan nastuta daukat Axular ikastolan, esango nuke errotxapean ez, baizik eta txantrean zegoela, ematen dituen musikako klaseak eguerdietan. Alegia, aurrak ateratzen ziren goizetan klasetik eta arratsaldeko tarte horretan komedorean geratzen zirenek, bazuten 4 urtekoek eta 6 urtekoek 45 minutuko klase bana, eta nik ematen izkin, oso garai politak izan ziren, akordoi bat zegoen gaineraan musika irakaslearena, orduan batzutan patioa ateratzen ginen kalejirak egitea, eta gauz asko, jakin nuen orduan hezkuntza eta aurrekin irakaskuntza zein gogorra den, eta hortik nire respeto guztia irakasle lanetan jarduten duzuen ontzat, baina kontua da, bilabesan pasatzen nuela, ordu bete, antxe ez dakit ni bizi nintzen Iturrama inguruan eta txantrearaino bide luzea zegoen, eta bilabesari amodio eta gorrotua igual bietatik harrapatu nien, baina tira. Hori historia, zer baritzen amartzen nungo, Juri? Baina konturatu naiz, dagoeneko iaia amarterdiak direla eta ez zigula denbora emango gure gonbidatu guztiekin hitz egiteko, beraz, biharko utziko dut. Goizeko 10:28 minutu, bagoaz aurrera! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta esandakoa gure lehenengo gonbidatua aurkeztu behar dizuegu segidan, beraz geratu hemen gurekin bigarren kafean. Landa eremuan bizi eta lan egin ahal izatea. Hori zen, Zubiriko bigaztek 2017an zuten ametsa, eta amets hori egia bihurtzeko helburuarekin lanean hasi ziren. Jasangarritasuna divulgatzea eta jendearentzat inspirazio iturri eta erreferentziazkoa izango zen leku bat eskaintzea zuten jomuga. Lantzen joan ziren eta forma eman zioten. Eta izena ere jarri zioten, Agotzenea. Bertatik pasatzen direnei aukera berrien leihoa irekitzen dien leku bada, Agotzenea. Kudeaketa eta elkar bizitza eredu berriak ezagutzeko aukera ematen du, eta baita planetan beste modu batera bizitzeko ere. Pertsonen zaintza jartzen dute erdigunean, baina horretarako ezinbestekoa den naturaren zaintzari harretarik kendu gabe. Azpeititik mezu bat Manez julenekai Duela 6 urte, aipatu dugun bideari ekin zioten, 2 gaztetako bat gonbidatu dugu, bigarren kafera, Agotzenea hobeto ezagutzeko helburuarekin. Urtzi Arrieta Puñal, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, baita zuei ere. Zer moduz gara, Urtzi? Oso ongi. Hementxe goaz, egun eguzkitsua gaur eta lanean. Ederki, ez da gutxi, egun hasteko. Urtzi, esaten da, bizitzan garrantzitsua dela gauzak garbi izatea, zuen kasuan argi zenuten landa eremuan bizi eta bertan lan egin nahi zenutela. Konta iguzu, nondik sortu zitzaizuen ideia hori, eta 2017tik gaur bitartean, zer egin duzuen? Gu berez, baratza txiki batekin hasi ginen, oio batzuk jarri genituen, eta nolabait,
guzti horren kudeaketarekin, autogestionatzen hasi ginen, ez? Eta autogestio hori baliatuz, batean material naturalak ezagutu genituen eraikuntzan aplikatzeko. Guretzako izan zen nolabait deskubrimendu oso handia eta iruditu zitzaigun guk ezagutu genuen bezala beste jende batzuek ere ezagutzeko aukera zeukatela. Orduan, poliki-poliki hori esan bezala, ez? Landa eremuan bizi eta lan egiteko apostua egiten, Gotzenea sortzea okurritu zitzaigun. Eta horretan hasi ginen lanean, ez? Proiektuarekin hasi ginen, denbora nahikotxo pasatu genuen proiektuan pentsatzen, zer nahi genuen ere ikusten, eta azkenean arkitektu batekin, Iñaki Urkiarekin harremanetan jarri ginen, gure proiektuan edo buruan genuen hori aurrera eramateko, ze aukerak zeuden ikusi ahal izateko, ez? Esan duzu, Urtzi, hasiera batean modu xumean, baratzeko eskor batekin hasi zinetela, gero deskubrimentu bat ere aipatu duzu, non ze unetan bihurtzen da zuen buruan, Agotzenea benetan martxan jartzeko ideia, noiz egin zuten klik zuen buruek? Egia esan, lastozko eraikuntza kurtso bat egin genuen Lorenean, Noainen, hemen Iruña ondoan, eta, guretzako hori klik bat suposatu zuen, ez? Beti ere, erabiltzen ez den edo erabilera gutxi daukan material bat hartuz, ez? Ikusi genuen zenolako kalitatearekin eraiki genezake, ez? Eta gainera, erraz ikusten genuen, ez? Aplikazio hori, eta, baita ere eraikitzeko eta autoeraikitzeko aukerak ematen zituela deskubritu genuen nolabait esateko, ez? Eta hori izan zen, klik bat egin zigun buruak, ez? Beti etxebizitzaren inguruan hausnartzen, etxebizitzarako dugun beharra ikusten, ez? Eta ze zailtasunak ditugun bai gazteok eta beste pertsona batzuek, ez? Etxebizitza duin batera iristeko, ez? Edo izateko, iruditu zitzaigun hor potentzia handia zegoela, ez? Eta, deskubrimendu bat izan zen guretzako, eta horrekin, jarri ginen etxolatxo bat egiten gure baratzean, baita ere, beste formakuntza batzuekin hasi ginen, material naturalekin lanean, eta, Espainiar estatuan zeuden hainbat formakuntzetara joan ginen, ez? Material naturalak deskubritzeko eta nola aplikatzen ziren ikasteko. Eta, hori ikusi genuen, oso gustoko genuela, baina baita ere ez, zela aukera oso on bat ez eraikitzeko, gure etxebizitza beharra asetzeko, baina baita ere, ingurugiroa zaintzeko, ez, edo gure inpaktua gutxitzeko aukera oso on bat zela eta errealista zela, ez, ikusi genuen. Behin bide hori martxan jarrita Urtzi aipatu dugu, guztiaren jatorria edo abia puntua 2017 urtean dagoela, behin zuen buruek klik egin ostean kontatu diguzu, ze bide jarraitu zenuen, gaur egun Agotzeneak, zer da gaur egun Agotzene eta zer da eskaintzen duena, ze eskaintza anitza daukazue? Beti zaila egiten zaigu definitzea zer den Agotzenea, baina Agotzenea iraunkortasuna eta jasangarritasuna erdigunean daukan proiektua da, eta azken finean iraunkortasuna divulgatzeko, ez, eta hezkuntza sortzeko egin dugun proiektua da. Agotzenea 26.000 metro karratuko mendi erdigune batean dagoen proiektua da, zubirin bertan, baina mendian, pixkatxo bat izkutatuta. Eta guk hemen erreferentziazko zentro bat egin dugu, jendeak burutik pixka bat paso egiteko, ez, eta esperientzia bibentzialak sortzeko proiektua da. Hemen 400 metro karratuko eraikina sortu dugu, material naturalekin, eta albidetzen duena da, hemen bai formakuntzak, bai hezkuntza dinamikak sortzeko espazio bat ematen digu, ez? Baita ere, oraintxe bertan, alokatzen dugu beste jende batzuek, beste ekintza batzuek egin alizateko, baina beti ere guk hemen nahi duguna, helarazi nahi duguna da,
material naturalekin zer egin daitekeen, ez? Eta askotan kontatu dugu, baina bizitzeak beste klik bat egiten du jendearengan, ez? Eta hori da guk lortu nahi duguna. Nolabait, jendeak esperientzia bat izatea, ez? Eta norbera bere kabuz, ez? Ikustea ze onurak dituen material naturalekin eraikitzeak, eta, kudeak eta jasangarri bat egitea, bai ere gure inguru giroa zaintzeko. Bai, Urtzi, aipatu duzu, jarduera ezberdinak egiten dituzuela, ekohezkuntza gunea hortxe dago, uste dut, ikastetxeekin eta ere jarduerak egiten dituzuela, eta zuk aipatu duzun hori, ez? Horregin behar da azpimarra kaso. Gauza bada, ez dakit, herrietan edo hirietan bizigarenean ikusten duguna, baina agotzenea bezalako eremu batera joaten garenean, kasu askotan hirietatik atera ezten jendeak, errealitate berri batekin egingo du topo hau da, gauzak beste modu batera ere egin daitezkela ikusiko du lehen aldiz. Hori da, gu, landa eremuan bizi gara eta gure proiektua landa eremuan sortu nahi izan dugu. Guretzako zikloen itxiera oso garrantzitsua da, mendian gaudelarik ere, beti inpaktu bat sortzen dugu, etxe bizitzak bai herrietan, bai hirietan, inpaktu bat dute, baina gure helburua da inpaktu hori ahalik eta gehien gutxitzea, ez? Guk, esan bezala landa eremuan dugu proiektua, baina bioeraikuntza eta material jasangarriak erabili daitezke ere hirietan, ez? Eta hori da gure urratsetako bat, ez? Bioeraikuntza eta material naturalak ere hirietara, jende guztiari hurbiltzea. Azkenean, guk inguru giroaz hitz egiten dugu, material naturalekin eta ustiapen jasangarria baliatuz, baina egia da ere material naturalek pertsonekiko beste onurak dituztela, ez? Eta beste gauza batzuen artean, etxe bizitzen barruko espazioa ere osasuntsua izatea dugu helburu. Orduan, horretan egiten dugu lan, hemen ere, eraikuntzaz aparte beste gauza batzuk ere lantzen dira, baina, guk egiten duguna da ekintza ezberdinak burutu, baina baita ere formakuntzak egite ditugu, Nafarlan sarerekin hainbat formakuntza egin izan ditugu eta egiten ditugu, eta proiektu gehiago ditugu datorren urterako, eta baita ere, beste ekintza mota batzuk egiten dira agotzenean, ez? Alokairua ere egiten da, baina beti ere gure lehenengo helburua da hezkuntza lantzea eta, jendeak beste realitate batzuk ezagutzea, ez? Esan duzu, Urtzi, nolabait ere material ezberdinak eta beste modu batera ere egiten diren gauzak hirietara ere aplikatu daitezkeela. Askotan aipatzen den kontzeptu bat edo badaz, garapen jasangarriarena, garapenari bai kaso egiten zaio, hemen denok azkar joan nahi dugu, baina askotan jasangarritasuna bide bazterrean uzten dugu. Hor ere, borondate kontuak ere asko baldintzatzen du hori, ezta? Bai, eta merkatuak, eta diruak, ekonomiak, ez? Nolabait eta kapitalismoak asko eragiten du. Nik esango nuke jasangarritasunerako zailtasun handi bat dela, ez? Azkenean, merkatuak mugitzen du dena, eta, alde horretan ere guk ikusten duguna da, zailtasunak daudela orain hainbat materialekin, petroleoarekin, eta horrek ere ahalbidetzen duela material lokalak erabiltzea, ez? Uste dugu hemendik eta gutxira material naturalak eta lokalak izango direla aukera on bat, bai merkatuarentzat, eta seguraski ikusiko dugula nola gora doazen, ez? Pena bat da askotan ere hezkuntza ekonomiarekin lotzea, ez? Baina egia da, jendea konturatzen denean horretaz, batzutan inpaktu handiagoa izaten duela. Guk gure dena duela 5 urte hasi genuen, eta bai nabaritzen dugula jendeak geroz, eta gehiago pentsatzen duela bere osasunarengan eta bere inguru giroarengan, ez? Eta, uste dugu hori dela bidea, eta hemendik gutxira izango dugun aukera ez dakit bakarra, baina bai erraztena izango dela ere, espero dugu ere.
Hori galdetu behar nizun urtzi, zuek somatzen duzue jendearen aldetik badagoela eko eraikuntza, bioeraikuntzaren inguruko interesik jendeak zuen aholkularitza hori eskatzen dizue, zuen gomendiok eskatzen dizkizue, badago interesa horretan? Bai. Geroz eta gehiago, egia da Nafarroa eta Euskal Herria, beti ere hori izan duela nolabait interes hori, baina geroz eta gehiago dira guregana hurbiltzen diren pertsonak, modu hau ezagutzeko, ez? Eta bai, uste dugu baietz. Egia da, jasangarritasuna askotan edo iraunkortasuna arlo konbentzionalean nolabait esateko bai lotzen dela energiarekin gehien bat eta energia horrek suposatzen digun ahorratzeko moduarekin, baina guk uste dugu hori planteamendu hori pixkatxo bat pobre geratzen dela, ez? Eta behar duguna dela berez, sinistu egiten dugun horretan, eta ez bakarrik energia kontua ikusi, ez? Baizik eta beste guztia, ez? Ustiapenak eta gure inguru giroarekin egiten ditugun harremanak zaindu behar ditugula gehiago. Bukatzeko urtzi, aipatu diguzu, hor une batean aurrera begira ere badituzuela proiektua, pentsatzen dut jada 5 urteko ibilbide honetan proiektuaren oinarriak sendotzen jardun ostean, aurrera begira ere eskuartean gauzak badituzuela, kontaliteken arte, zer du agotzeneak aurrera begira eskuartean? Oraintxe bertan eraikina alokatzen dugu, erabileran hitzeko gela handi bat daukagu, baina gero ere hemen lo egiteko aukera dago, orduan retiroentzako eta horrela alokatzen dugu, urte bukaerari begira 3 etxola irekiko ditugu, familiak etortzeko eta esperientzia hori bizializateko, eta datorren urtera begira, formakuntzetan lan egiten ari gara, Nafarlan sarerekin, bai egurra, bai material naturalen erabilera, bai zaharberritzetan. Oraindik lanean gaude proposamen hoietan, baina animatzen dut jendea jarraitzera sare sozialetatik, webgunea ere dugu bai alokairuak eta bai beste ekintza batzuk ikusi ahal izateko. Orduan, beti esaten dugu erne baldin bazaudet edo jarraitzen baldin bagaituzue, hainbat aukera emango ditugu datorren urteari begira, formakuntza egiteko eta beste ekintza batzuk bertara gerturatzeko. Esan da geratzen da, eta guk ere entzulei gonbidapen hori egingo diegu, agotzenearen bai sare sozialetako perfiletan edo webgunean sartu eta argazki dotore asko ikusten dira urtzi, paraje ederrean zaudete, instalakuntza ederrean dauzkazue, eta lehen harreman hau eginda, eskerrik asko, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta aurrerantzean ere izango dugu elkarren berri. Mi eskartzuei. Izan ondo, aio. Zure formak egin zaitu ikusko eta berdin zai, zure fragantzia duzu nirean. Gauza ederra da gauza txikitan aurkitzen denean, auto ez ereztu zaitez, soilik eran. Goizeko 10:40 ditu eta agotzenea proiektua agurtu dugu, konturatu gabe hor Arkakuxo ere urtzi agurtzen ari zela, baina tira, dialogo dizkigu gero eskuminak zure partez, eta aurrera egingo dugu gure hurrengo kolaboratzailea eta dagoeneko pixkanaka bigarren kafeko ahots bihurtzen ari den laguna agurtzeko. Aizea ez da nirea, batzen dudan volumena besterik ez nahi, haren aurrean forma eman. Duela aste batzuk esan genizuen, tartean behin zientziaz aritzeko asmoa genuela bigarren kafean. Izortze Santin Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailea dugu lemazain, eta berarekin zientziaren ozeano zabal horretan murgiltzen gara. Mundu konplexu honetan, aurkitzen ditugun irla ezberdinetan geldialdiak egin eta gai ezberdinen inguruan aritzeko eta
gaur garbi izan da ikasteko. Gaurko ibilbidearako ere pare bat geldialdi behintzat baditugu hitzartuta, eta lemazaina bera gurtzen hasi behar dugu. Izortze Santin, egunon eta ongi etorri berriz ere. Kaixo, egunon. Zer moduz gara? Ondo, ongi. Ederki. Bueno, Izortze, gaurkorako bi geldialdi aipatu ditut nik sarrera honetan, eta lehendabizi nolabait ere mende erdi bat igaro dela, ez? Genetikoki eraldatutako lehen organismoetatik eta hortik abiatu nahi duzu gaurkoan. Bai, hori da. Bueno, aurten betetzen dira 50 urte genetikoki eraldatutako lehenengo organismoa sortu zenetik, hau da 1973 urtean, biokimikari bat, Cohen eta biologo molekular bat, Boyer, hasi ziren prozedura hauek martxan jarrin beraien laborategian, eta haiek egin zutena izan zen, berez aplikazio handia etzekan zerbait, ere esan beharra daukagu, ez, azken finean zen kontzeptu bat probatzerako bidean egindako esperimentu bat, eta beraiek egin zutena izan zen bakterio batean igel baten gene bat sartu, ez, ikusteko, ea posiblea zen, teknika hori martxan jarri. Esan bezala, aplikazio gutxi, baina ateak ireki zizkion hainbat eta hainbat organismo modifikatuei, ez? Zer suposatu zuen horrek? 1973 urtea zari gara hitz egiten, Izortze, zer suposatu zuen horrek duela 50 urte? Ikaragarrizko aurrera pausua izan zen, ez? Azken finean, ingenieritza genetikoarekin lortutako, modifikatutako lehenengo organismoa izan zen, teknologia martxan jarri zuten, azaldu zituzen zeintzuk ziren pausuak, hain zuzen ere, gene bat, organismo batetik hartu eta beste organismo batean sartzeko, eta ikusi zuten hori posiblea zala, ez? Egia da, erabili zuten organismoa oso organismo simplea zala, ez? Bakterio bat egon daitekeen organismo simpleenetarikoa delako, baina horrek esan bezala ateak ireki zizkion bestelako prozedimentu batzuei. Eta orain komentatuko dugun bezala, genetikoki eraldatutako izaki asko sortu izan dira, batzuk oso baliogarriak izan dienak. Eta duela 50 urtetik ona, aipatu duzu ez, batzuk oso erabilgarriak izan diren ekintzak edo egin direla, ze bilakaera izan du edo zer garatu da 50 urte hauetan ikuspuntu horretatik? Nik uste dut, hitz egiten dugunean genetikoki eraldatutako organismoi buruz lura etortzen zaizkigolako gauza bereziak, arraroak, ez? Kolorea daukaten saguak, edo fluoreszentzia daukaten landareak, ez? Eta egia da horrelakoak egin izan diela, egia da, eta egia da horien aplikazioa berez ez dela oso garrantzitsua, ez? Baina adibidez niretzako oso garrantzitsua izan den zerbait izan da bakterioen erabilpena adibidez medikamentuak sortzeko, ez? Eta ni jarriko dut adibide bat, nire ikerkuntzan oso gertukoa delako eta da diabetesaren tratamendurako erabiltzen den intsulina. Berez intsulina leno, 1978 urtea baino lehenago, egiten zana zen txerriak hartu, hauen pankreasa hartu eta hortatik intsulina purifikatu, ez? Eta intsulina hori erabiltzen zen, diabetesa zaukaten pertsonak tratatzeko. Intsulina hori logikoki, imaginatu zen txerri egin behar ziren, ez? Intsulina nahikoa lortzeko, eta gero bestalde, intsulina hori esen oso purua, ez? 1978 urtetik aurrera, intsulina errekombinantea ekoizteko prozedura martxan jarri zen. Zer esan nahi du horrek? Intsulinara ekoizteko beharrezkoa diren geneak bakterio batean sartzen zirela, bakterio horien kultibo oso handiak egiten zirela eta bakterio horiek intsulina ekoizten zutela, ez? Eta orduan, intsulinaren ekoizpen masiboa egin daiteke teknologia horreri esker, eta gainera intsulina oso purua, esan ze bakterioetatik purifikatzea oso erraza da, ez? Eta handik geroztik, erabiltzen den intsulina guztia, intsulina errekombinantea da. Bai bakterioetan sortutakoa, baita legamietan sortutakoa ere, orduan. Intsulina bezala, pentsatu dezakezuten milaka medikamentu, interferoiak adibidez infekzioak tratatzeko ere modu honetan ekoizten dira,
askuntza hormona, ez? Askuntza arazoak dituzten pertsonak tratatzeko, eritropoietina adibidez anemia tratatzeko. Orduan, bueno, medikamentuen ekoizpena DNA rekombinantearen teknologian bitartez egiten da, hau da organismo transgenikoak edo genetikoki modifikatutako organismoak erabiliz, eta esan bezala aplikazioa ikaragarria. Izortze, aipatu duzu, ekarri dituen onura, baina orain transgeniko hitza ere aipatu duzu, hasieran koloretako xaguak ere aipatu dituzu. Mesede egin duen bezala, ez dakite, transgeniko hitza edo genetikoki eraldatutako organismo kontzeptua berak polemika ere izan du inguruan, ez dakit, kontrobersia eragin duen kontzeptu bat izan da, ez dakit, horren inguruan ere polemika izan du beti kontzeptu honek inguruan? Bai, noski, ez, azken finean, esan bezala, transgeniko hitza ez du zertan txarra izan behar, ez? Bakterio transgenikoak onuragarriak izan daitezke medikamentuak sortzeko. Zenbait gertatzen dena da, transgenikoen inguruan, eztabaida gondala, transgenikoak ekarri ditzazketen arazoengatik, ez? Azken finean, adibidez, landareak transgenikoak sortu izan dira, izurritei aurre egiteko, ez? Badaude zenbait landare, tabakoaren landarearekin hasi ziren, tabakoaren landarean egin zituzten zenbait eraldaketa, landare horrek bakterien toksina batzuk ekoizteko eta modu horretan zenbait intsektuen izurritei aurre egiteko. Tabakoarekin hasi, baina teknologia hori ere pasa zen sojaren laboretara eta bestelako landaretara, ez? Izakio kontsumorako erabiltzen ditugunak hain zuzen ere, ez? Orduan, hori egon daitekeen arriskua zein da? Zenolako eragina eduki dezake epe luzera gizakion osasunean. Hori izango litzateke, egon daitekeen arazo bat, eta hori nolabait aztertu egin behar da eta kontrolatu egin behar da. Beste arazo bat, biodibertsitatearen galera, ez? Guzartzen baldin badugu genetikoki eraldatutako landare bat naturan, horrek abantaila edukiko du landare basatien aurrean, ez? Eta gerta daiteke, landare basatiak galtzea, ez? Orduan horregatik, transgenikoen inguruan beti nolabaiteko eztabaida egon da, ez? Batez ere, nik uste dut aplikazioak eta aplikazioa daudela, ez? Osea, imaginatu, egin dituzte izokinak, Estatu Batuetan gaur egun bertako biztanleak jaten dituztenak, izokinak zeinei sartu dieten gene bat, izokin horiek asko azkarrago hazteko. Benetan beharrezkoa da hori? Benetan beharrezkoa da. Azken hori da, izokin horiek hazten dituzten enpresentzako onura ekonomikoa ekartzeko, ez? Baina benetan gizakiantzako onura dakarrenik ez dituzte denik. Orduan hor dago eztabaida, zertarako eta zer helburuarekin. Eta kaltea izortze, ze uste dut hor, transgeniko eta hitz egiten dugunean, batez ere kezkagarriena edo akaso gizartea saldatzen duena izaten dela jaten duguna, ez? Ahoa daramagun hori. Ganadu transgenikoarekin ere uste dute izan zela bere garaian, eta hor, irudi batzuk badira, ez? Ikaragarri muskulatutako, abereak, eta ikusten ditugula, eta uste dut horrek gizartean sortzen duela lako, eta hori jaten aldugu, eta akaso tarteka jango dugu edo gertatzen ari den zerbait da, ez da? Bai, argita garbi, hori gertatzen ari da. Europan, legislazio asko zorrotzagoa da Estatu Batuetan daukatenarekin konparatuta ez, baina egia da ja sortu izan diela abereak, adibidez, esne gehiago ekoizten duten behiak, edo baita ere arroza balore nutrizional bereziak dituen arroza ere ekoiztu izan du da, ez? Beta-karotenoak gehiago ekoiztu dituztenak, eta horreka betamina gehiago sortzen duela, ez? Eta egia da, hor kezka sortzen zaigula, ez? Esan bezala, ez dakigulako epe luzera gure osasunean horrek eduki dezaken eragina, ez? Komentatzen zuten agian, alergia berriak agertu daitezkela, eta ez? Eta orduan hor logikoki kontrol oso zorrotz bat egon behar du, ez? Gizakien gana iritsi aurretik horrelako transgenikoak. Gogoan dut oso gazte ginela eskolan ikasi genuela transgenikoen inguruan, eta hori ez, pixka bat diskurtsoa bazen beldurretik. Eta nola elikadura guk jaten dugun guztia modifikatuta dagoen, eta transgenikoa den, eta ez den ona, eta hori azaldu ziguten eskolan. Bandik bi astetara edo afari bat egin behar genuela, norbaiten etxean, edo udalekuak, edo horrelako zerbait zen. Eta orduan bidali gintuzten erosketa egitera. Supermerkatura. Eta joan ginen, eta tomatea erosi nahi genuen, eta tomate gorri-gorria polipolita zegoen. Eta
nire klasekide batek esan zuen. Ez, tomate hau hain politia da, seguro transgenikoa dela. Erosi behar dugu beste hau. Tomatea berde oraindik. Eta, claro, baina hain besteko beldurra sartu ziguten transgenikoarekin, azkenean zer erosi eta oraindik jateko gogorregi zegoen tomatea. Eta gero afalordua iritsi eta tomatea ezin jan. Transgenikoare beldurra geniolako. Tomatearen adibidea da oso interesgarria. Berez izan zen, lehenengo elikagaia transgenikoa komertzializatu zana. Legalizatu zen, ez? Bai, hori da, lehenengoa. Ez zuen exito handirik izan, ez? Bueno, zuk esan desun bezala, tomateak hartzen dira eta gaur egun garraiatzen dira munduko puntu batetik bestea, ez? Orduan berde-berdeak eramaten dira, eta justo helmugara iristen direnean, jartzen zaie etileno gasa, heltze prozesu hori askartzeko, ez? Orain dela urte asko, 1994 urtean, komertzializatu zuten tomate bat, transgenikoa zana, heltze prozesua askoz polikiagoa gertatzen zana, ez? Erabilgarria izan daiteke tomatea punta batetik bestea eraman nahi baldin baditugu, bai, baina bertako tomatea jaten baldin baditugu, bastugu horrelako arazorik edukiko, eta ez dugu transgenikori behar, ez? Orduan hor dago pixka bat eztabaida, ez? Hor bazegoen pixkat marketingetik ere, ez? Estatu Batuetan Big Purple tomato edo olako zerbait zen, tomate, ez dakit izena, purpura edo morea edo olako zerbait, eta, batean komerzializatzen hasi zen, nik gero Estatu Batuetan, Estatu Batuetan barazkiak hain errez ez direla topatzen kaletatik, eta, baina ez dakit arrakasta berezirik izan ote zuen, baina momentu batean bai izan zen, Big Purple tomato, eta, jarri zuten martxan, eta iruditzen zaitor kolore aldaketa horrekin, eta, zehola pixkat marketingetik iaia gehiago, zientziatik edo beharretik baino noski. Bai, marketing asko, klaro, azken finean, horrelako eraldaketa txikiak alduzu egin, goiurik esaten zuena, ez tomate bat perfecto izatea, eta begietatik sartzen zaizu, edo zagarra perfectuak izatea, ez? Eta, marketing aldetik asko daka horrek, noski. Izortze, aurrera begira, hemendik aurrera, ez dakit, sateri badagoen ze bilakaera izango duen honek, baina alde batetik ikuspuntu edo alorre zientifikoa zaratago, alor sozialean ere, esan dugu ez, sortzen duela eztabaida aldeko jarrerak, kontrako joerak, aurrera begira, aurre ikusi daiteke ze bilakaera izango duen honek? Gero eta gehiago izango ditugu, Bai, hori argita garbe, baino nik uste talde positiboa ikusi behar zaiola, ez? Eta jarriko dut beste adibide bat, ez? Orain dela gutxi, transplantatu diote gizon bati, hitzorian zegona, bihotz bat txerritatik eratorritakoa eta txerri horretan, txerri transgenikoa zan, esan dezagun, modifikatutako txerria zan, ez? Egiten diotena txerriari da, bihotzean zenbait gene ez adieraztea. Zergatik horrela, transplantea egiterakoan, bihotza jasotzen duen pertsona ez du errefusa izaten, ez? Horrelako kasuetarako nik ustot oso aproposa izan daitekela, ez? Azken finean, transplanteen kasua, kriston arazoa daude transplanteak lortzeko, ez? Bihotzekoak, itzurnetakoak eta bar, ez? Halko bagenitu, txerriak hartu, txerri horietan modifikatu errefusa horiek egiteko, transplantetarako iturri handiagoak eukiko genituzke, ez? Orduan, nik uste dut biomedikuntzaren arloan, bai botikak sortzeko edo bai adibidez transplanteen kontuetarako oso erabilgarriak izan daitezkena. Nik uste dut eztabaida etorri behar du benetan, elikagaien sorrerarako beharrezkoak ote dien, ez? Ikusita munduan daukagun janari piloarekin ongi banatutko bagenu, agian horrelakorik ez genituzke behar, ez? Baina biomedikuntzaren arlotik nik uste dut aproposak izan daitezkela, ni gainera hori kontrolatzen dut batez ere, orduan, nik uste dut gero eta gehiago sortuko diela, gero eta aurrerapen gehiago izango ditugula, eta ez direla gure bizitzatik desagertuko errez. Izortze Santin, plazerra izan da, gaur bigarren zurekin kafe hartzea, eta, bihurtu dadila ohitura, tarteka zurekin zientzia kontu hauetan murgildu, eta ikasten jarraitzea, ze plazerra da guretzat. Ostiral zaporeko astearte ona izan, eta laster arte mil esker, agur. Eta Izortze Santin agurtu, eta agurtu behar dugu, Jon Telleria Barrena, hain zuzen ere, Naiz Irratiaren estudio zentraletan, azken ordukoa bildu behar dugulako, Jon, egunon? Bai, geixo egunon, ez dakit aipatu duzen, zuei dagokizuen azken ordukoa.
erredakzioan ginelako, bueno, nik kontatuko dizuet, ez bada, naizek oraintxe aurreratu duelako, bigarren kafean emango dugun primizia baten eman berri dugulako, Silvio Rodríguez, kantautore kubatarra, lehen aldiz euskaraz kantuan, aritu da Jon Maiaren kantu berri bat gara diskoko nostalgia bestian, eta primizian entzun ahal izango da azaroaren 6an, naiz irratiko, bigarren kafean, beraz hori aurreratzen ari garenez, esango dugu, bigarren kafean entzun ahalko dela lehen aldiz, eta segidan, naiz puntu eusen, ikusi ahalko dela bi egunez kantu horri dagokion bideoklipa ere. Beraz, berria ez dugu guk eman, baina zuek berria eman duzue, eta gure sakelekoetan jasotzen ari ginen, aizue, Silvio Rodríguez bigarren kafea, eta nik ulertzen zer gertatzen ari zen, baina orain ulertzen dugu, beraz, Lastima oraindik inteligentzia artifizialarekin Silvio euskaraz elkarrezetatzeko modurik ez dela horretaraino iritsiko, baina bera euskaraz kantuan entzuteko aukera, esan da bezala, heldu den astelenerako hitzordua hori bigarren kafean. Bestelakoan, Espainiara begira gaude, irudi adirazgarriak, Espainiako monarkiak bere leinuaren eguneratzea bilatzen duen urrats berria emango duelako astearte honetan, Borboiko Leonorren konstituzioaren zin egitearekin Euskal Herria, Katalunia eta Galizako alderdi soberanistek iragarri dute ez dutela parte hartuko ekitaldi horretan, abian da dagoeneko Madrilen Leonorren Espainiako konstituzioaren zin egite ekitaldi hori, ez daude bertan ez EH Bildu eta ez da EAJ ere, Kataluniako Junts eta Eskerra Republikanak ere iragarri dute ez direla joango, eta berdin Benegak Euskal Lehendakari dagokionez, Iñigo Urkullu ez da bertan, bai ordea Maria Txibite Nafarra, EH Bildu, Eskerra eta Benegak adierazpen bateratu egin berri dute publiko, diote diktaduraren oinordekoa dela monarkia eta Euskal Kataluniar eta Galiziar nazioen aspirazioentzat giltzarrapo izaten jarraitzen duela. Sortuk ere sare sozialetan argitaratu duen ekitaldi honen aurkako bere iritzian dio, gaurko egunez onartu zela, 78ko konstituzioa eta honekin falangistak demokrata bilakatu zirela, Espainia beste nazio guztien gainetik jarri zutela eta Euskal Herriaren nazio izaeraren ukazioa zekarrela. Horrek Leonor erregimen zapaltzailearen ondorengoa dela dio Sortuk, gure Euskal Errepublika esanez amaitzen duen mezu batean. Eta jaso berri duguna ere, Frantziako senatutik albistea, eskuinak senatoa baliatu duelako hizkuntza inklusiboaren erabilera debekatzeko. Edozein dokumentu ofizialetan ezin dadin erabili. Lege proposamenak hizkuntza inklusiboa barna hartzen duen dokumentu oro baliogabetzeko balioko luke, orain asambleara joan beharko da ordea auzia eta han eskuinak ez du, senatuko gehiengo berbera eta ikusiko dugu nola egiten duen aurrera, hori bai, senatuko eztabaida honen aurrekari, euren intentzioen berri ematen zen Emmanuel Macronen hitzartzea hori bai. Dans cette langue, le masculin fait le neutre. On n'a pas besoin d'y rajouter des points au milieu des mots, ou des tirets, ou des choses pour la rendre. Eta txalo artean hartutakoa esanez frantsesez maskulinoak egiten duela neutroa, euren argudio idazketa inklusiboak irakurketa eta ulermena oztopatzen omen ditu. Hoiek azken ordukoak, 12tik aurrera zabalduko ditugunak naiz irratiaren informazionariaren bigarren edizio horretan, errepidetan ez da aparteko arazorik, beraz bigarren kafe hartzen jarraitzeko. Tarte horai, gero arte. Eskerrik asko Jon Telleria eta bagoaz gu aurrera hementxe bigarren kafean tira eta aipatu beharko dugu. Datorren astelenean Jon Maia Soria gurean izango dela eta Jon Telleria barrenak oraintxe aurreratu bezala eta dagoeneko notizia hori edatu da, bigarren kafean estrenatuko dugula. Hemen naiz irratian, Silvio Rodríguez euskeraz kantatzen izango duen lehen kanta. Ez da makala ba, Broma gutxi, Broma gutxi. Zango nuke. Urduri zaudego Juri. Ez, nik uste dut Leonor ni baino urduriago dagoela. Galdu inaiz, zin da Leonor. Leonor da etorkizunean gauzak asko aldatzen ez badira Espainiako erregina izango dena eta Jon Telleriak aipatu du gaur konstituzioaren hitza orain ez zitetorriko. Zin egin behar duela. Kalabazat buruan jarrita, gaurko egunez edo. Ez dakit, eta Arkakusok esan du, imaginatu zure urtebetetzaren egunaren erdia gutxienez kotxe batean pasatzea, ze asperdura. Bai, egia esan eta aipatzen dugu. Hartuko dugun monarkia bakarra, Iruñe lehenengoa Nafarroko errepublikazale erreginaren erreinua izango da. Ze optimista Iruñe. Ez dakite. Hori, ala ere monarkia da, Arkakuso, eta ez zaigu monarkia gustatzen. Orduan,
Ez Leonor eta ez Iruña. Aukeran Iruña nahiago, bai. Iruña nahi baduzu Errepublikako presidenta. Hori bai, hori onartuko dugu. Hori da. Bai. Tira, aurrera egingo dugu, Maialen Tellabide gurekin da eta segituan agortuko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Tira, hemendik Iruñek esan digu, lasai dena pentsatuta dago ni hiltzean edo akabatzen nautenean nire ondorengotza errepublika izango da. Dena pentsatuta. Monarkia errepublika ezalea. Bueno, oksimoroi liberala. Zeinik akabatu behar zaitu Iruña? Zer egin duzuzuk hori merezi izateko? Hombre, azteko, joan den igandeko bigarren kafeko planari muzin egitea da. Haze kutsillazoak ari zareten banatzen, igandean modu batera edo bestera kale egin zuten. Kutsillazu bidea, Isabel. Agur, eskerrik asko, bihar arte. Hemen kutsillazoak ez daude, hemen bigarren kafean soilik labankadak daude. Durangoko azokan bereziki. Maialen Tellabide, egunon! Lotxatu egiten zara, beraz, bigarren kafeko familiako parte izateaz? Ez dutaz. Hanetaz bakarrik, bale. Zure txiste txarretaz. Gazar esango dizuet. Hau dagoeneko konstituzioaren berridazketan bildu beharren zerbait da. Ezin da, konstituzionalki norbaiti kargu hartu edo norbaiti leporatu txiste bat txarra denik, baldin eta barrez lehertzen ari bazara. Hemen, Goiuri da biok parrez garritu zarete, Julenek partxiki egin du, baina gero, indignazioaren tesiari heldu dio, eta denak nire kontra. Bueno, ez Goiuri nire alde. Give me 5. Oain ere. Hori ez da 5. Nola da? Fist bump. 5 da horrela. Badakit, baina... Fist bump. Ola ezkinan iristen. Eskua zabalik ezkinan iristen. Gainera agujeta dauzkagu. Ukabilkada egin dugu. Agujeta dauzkagu, Goiurik ogian mozteaz dio. Esan izun ba, laguntzen izula, da zentunian, ez. Baitanik ere! Bai. Baina horrela gabiltza. Bai, orain, momentuan inork ez da guain denak, ez da? Pentsa, arkagusuk dio, neurri hori onartuta egongo da nire monarkia errepublika zalean. Txiste txarrena? Bai, ezin dala norbaiti txiste bat leporatu edo txiste batengatik kargu hartu. Leonorren inguruan datu txiki bat. Irratian entzun dut, justu gaur betetzen diala Isabel Bigarrenak, oin dela 173 urte, baita ere konstituzioa izin egin zion eguna. Eta Isabel Bigarrena igual Borbonetatik txarrena izan da, ze pila bat lapurtuzun, gero exilioan egontzan, diru dana eramantzun, gero berriro saiatu zen bere seme alaba, bere seme, digamos, bastardua enkajatzen, da Borboiak ziren txikiak da potoloak, da Juan Carlos, da Felipe altuak dia. Horrek esan nahi du, hor genetikan, generalen bat edo ibili dala, ez dana aristokrata. Así que Leon. Hemen, mundu guztiak egin ezak etxistea eta dena ondo, ez? Eta gero nahi izea. Bueno, hemen... Zaren duzu, borrobilak. Borrobilak, txikiak eta borrobilak borboia, borrobilak. Borbon bilak. Barrik sortu ziazunez, esan dizazuket, nahiko txiste txarraz. Borrobilak. Baina... Barrabilak bastante onbiak, borboienak bai. Borbobilak. Humore absurdoaren... Oin dela, 173 urte, Isabel Bigarrenak baitare, gaur bezalako egun baten zin egin zion konstituzioari, eta Espainiako erreinoak eukidun erreina korruptu honetako izan da, Juan Carlos bere
Birbilova, ez? Barne. Orduan, pues bueno, Leonor. Izango el listón está muy alto. Así que... Así lapurtzen. Aizue, nik imaginatzen nuen, kokatzen nuen Maialen Tellabide musika aditu eta musikari handiaren lekuan. Baina monarkia aditu paperetan eron ikusten. Nola ez? Ez que oso errepublikanoa naiz, beraz, zure etxaia komedia eskoan oida. Ez, baina monarkia zaritu gara behin meino gehiotan. Ba, ez Luis XIV buruz ditzen. Claro. Beste Borboi bat, the first Bourbon. Claro, de original. Le premier Bourbon. La precuela. Vale, txuribeltzeko teklak geratzen zaio beste atal bat, eta hortik aurrean Maialen Tellabide musika astu, eta etorriko zara ona monarkia zitzeite. Ez zaitain beste gustatzen. Baina gea da Borbonen historia dela apasionantea, ze dia superkutreak. De Crown bat egin beharko lukete. Ja. Bai, eta tienen parrato. Ba, ekizue, Sofiari la profesional deitzen diotela, ez? Sofiari la profesional? Bai. Aizitzu zizonatzen duen horrek. Begira, aste honetan entzun dut Sofiaren audio bat, 40 urte pasa ditu Espainian, bizitzen Espainiako erregina izaten. Eta baina azentua jun. Eta ez daki espainolez hitz egiten? Ez zaio azentua jun. Wow. Gero hizkuntza eskakizunak direla eta ez dakit nor kalera bota dutela katalana ez jakitagatik ez dakize eta bota erregina. Bota erregina? Ez dakita espainola. Oindela 163 urte bezala, 160 urte bezala. Baina hizkuntza eskakizunera dena, lehenguan entzunun enegarrenez, espainolek egiten duten komentario bat, eta Euskal Herrian bizi diren batzuk ere egiten dutena, eske pentsa, zuen hizkuntza eskakizun hori euskeraz bakarrik dakien jendeak ere ez du gainditzen, eta, egia da, badagoela jendea ega gainditzen ez duena euskal hiztun peto-petoa izan da, hori onartu behar da. Espainian egingo bagenu Cervantes tituloren azterketa beharrezko jarri lekutenetan, zer gertatuko zen? Tildeak, ez ditula inork jartzen. Ez da, hemen jendeak errexan maritze egiten du. Aizu, baina guk, Carla Bleiren inguran egin behar genuen, ez da? Bai, beste erregina bat, baina benetakoa. A ber, lehenengo galdera goiurik egin behar dizu. Ez dut galdera egin behar, ezagutzen dut Carla Bley, eta badakit hile bere xixamarra duela, Carla Bley baita ere. Beraz, jarraitzen dugu, irizpide horixe jarraitzen dugu zuri beltzezko tekletan. Dentsitatea hori, erantzuteko. Zuri... Inigo jarri musika, eta ni isildu dingo naiz, ez dut julen aguantatzen. Bueno, pakea behar dugu, Honek zera dira, Borboien etxea eta Juan Carlos I zera eskopetakin. Bueno, a ver. Horrela, bagizu historia nola bukatu zen. Atea kontuk. Carla Bley, hile oso... A ber, hile asko, baina baita ere pixkat, kardau plan atope, look berdina 70 urtetan zehar, bai, pelazo, baina, bueno... Igual ez hain pelazo. Osea, ez da hile osasuntxua ikusten. Lehor xamarra, Bueno, batez ere, bere azken urteetan ere irudio ez da lehenakora bai. Bueno, zuten pixkat eskarola, hola lehor bai, kizkur lehorra, ez? Ez, liso, baina erreta bezala. Kizkurra ere ukidu bere garaitan. Bai. Carla Bley, kizkurra? Bueno, no sé. Nik esango nuke, claro, ez, pelazorekin ez dugu esan nahi hile osasuntxu eta deigarria gutxien. Baizik eta deigarria asko ondia. Bere presentzian pixua daukala. Hori da, bai. Gainera, luka identifikatzeko hilean begiratzen duzu, baina, bueno. Hori da. Baina, Carla Bley ez da hilea bakarrik. Carla Bley aurkeztu nahi dizuet gaur, ze urriaren 17an joan zitzaigun 87 urterekin. Eta nola 60 urte baino gehiago karrera dakan, pues gaur evidentemente ez dut karrera labur bildu nahi, baina bai koordenada txiki batzuk eman, jakiteko nundik nora ibilizan emakume hau, eta Maian etorkizunean disko konkretu bati buruz edo hitz egingo dugu. Baina gaur behintzat, hola pixkat, ubikatu norden Carla Bley. Baina bueno, hortarako lehenengo beti bezala datu biografiko batzuk. Carla Bley izen, ez da, bere jaiotzeko izena da Lobella May Borg. Osa, ez daka, zerikusirik gero bere izen ezagunakin, baina bai, Lobella May Borg, suediarren alaba, dana esan berda, 1936. Ez que oso zarra zan, emakume hau. 1936ko maiatzaren 11an jaio zen, Oakland, Kalifornian. Bere ama 8 urte zituela edo hiltzen, eta orduan aitarekin hazita ez izan, da nola, uste bere bigurasoak musikariak ziren, aitak erakutsi zion
pianoa jotzen eta hori guztia da oso gaztetatik baia erakutsizun talentu hori, elizan musika jotzea, ez da zer, eta pues, garai hartako gazte askori pasazitzaion bezala, jazakin topatu zen hori nera bezala, eta 16-17 urterekin etxetik aldeintzun, da Nueva Yorkera juntzan, herrialdean beste puntara, eta bere asmoa bertan zen, nik hau ikasi inberdet, nola idazten den ikasi berdet, baina Karla Beloi ez da instituzio akademikotatik pasatu. Autodidakta izan da. Eta berak nola ikasizun, bere idola zen Count Basie, orduan Bertland izeneko klubean lan bat eskuratu zuen zigarroak saltzen, ze oso emakume liraina da eta errazan da oidana, eta prosetzun zigarro bat saldu. Gauza diazen bezala, zegon entzuten, eta holaxik hasizun. Eta ordutik 2020 arte, 20 piku, baizoia, 30 diska kaleratu ditu, ez dira gutxi. Eta batzuk agian, hori, pentsatzen dute pianista bati buruz egin ezela, baina ez kompositore bati buruz egin naiz. De hecho, pianista bezala berandu arte ez du kaleratu lanik, oso berandu arte. Beraz, batez ere idazlea, batez ere kompositorea. Jazz kompositorea, jazz kompositorea naiz eta adarra asko ikutu ditu emakume honek. Ezkar asko etengoen, baina arkakuzok esan du frizkurra hilea en todo caso. Friz da, kalako enkrespau bezala. Hori da, da. Eta flekilloa ia begiak tapatzen dizkiola eta... Flekillo bixera. Ez, bixera aurrak alitzateke hau bera dijo. Hor ja pixkate guzkiak entzen dizunean dago, ez? Begiak ez itzaizkion oso ondo ikusten. Meramatezun beti oso luze. Esan dizudan bezala, kompositore autodidakta da, eta bere estiloa da izugarri zabala. Ezin da kategoria baten sartu, ezin da... Oso zaila da definizio konkretu bat ematean. Pertsona dago estilo hontan. Karla Beloi ez. Dago, segun zer nahi dunin. Orduan, nik esango nuke ditula hiru gauza bai diala konstanteak bere karreran zer, dala estilo europearra. Dodekafonismoa badakigu zer dan. Hola, en plan de dodeka, 12, fonismoa, soinuak. 12 soinuetan oinarrituta dagoen musika, Arnold Schoenbergen eskola eta Alban Berg eta hauek guztiak, dodekafonismoa, ekspresionismoa, hola, askotan esaten dugu lan plan, ze musika gogorra, hori. Holako musika mota hau, orkestazioan oso oinarrituta, alegia, orkestako instrumentuak erabiltzen ditu bere lanetarako, ez da instrumentu modernoetan, gitarra elektrikoa baixon da, ez da horietara mugatzen, baizik eta hori estilo europearra hartzen ditu harmonia, egitura eta instrumentazio europearrak bere musika egiteko. Gero baita ere, avant-garde estiloa. Hau 60ko hamarkadan oso potentea izan zen, ze jazzean eman zen korronte bat zala free jazza. Legia jazz askea, digamos. Improvisazioa eunera eraman da. Egiturari gabe eta hori guztia. Eta, klaro, hor nola esatezu, kompositore bat egitura ematen diona pizza bati nola sartzen da free jazzean, egitura minimoena emanez, eta musikariari adierazpen askatasun guztia emanez. Eta horraz izan batez ere bere bidea, hortik hasi izan abangardetik eta gero ja gainontzeko guztia entzun daiteke. Eta gainera, hemen, klaro, 60ko hamarkadan Karla Beloi zituen 20 zerbait urte, oso gaztea zen, eta konpositore gazte garaiki den elkartea sustatuzun da guzti, da gero aurrera goitzen ditugun gauza gehiago. Eta azkenik jazza, estilo europearra, abangard eta jazza. Hamarkadetan zehar, jazz estilo ezberdinetara igo da, más o menos hamarkadak eskatzen zunan arabera, ez? Eta jazz rock pixka bat entzun daiteke, jazz klasikoagoa ere entzun daiteke egiten dituen bersioekin, baina beti oso jazz garaikidea eta oso moderno eta gauza askotan, hori pionera esaten dena, ez? Hola, lehenengotarikoa da batez ere emakumea izanik mundu hontan, bere lana benetan garrantzitsua da. Jazzetako gigante bat junda, dana esan behar da, baina oso deigarria iruditu zait bere lana aurkitzerako momentuan zailtasunak izan ditut. Spotifyen disko danak aurkitu ditzazket, baina biografia extensoak, artikuluak eta
ostras, ez da batere erresa Carla Bleiren lana aurkitzea, edo YouTubeen inkluso, hainbat disko eta aurkitzea ezinezkoa da zuzenean. Bakarrik zuzeneko batzuk daude, edo diskoko 2 edo 3 abesti. Hor, badaka gizarteak eta historiak zerbait zor dio Carla Bleiri, nik uste, eta espero denborakin. Horregatik izango da, edo izango da eskubide kontu bat, eta... Ez dut uste. Batzuetan izaten da oinordetzan egile eskubideak uzten dizkiozun horbaiti eta gero hor egoten dira arazo legalak eta orduan ezin dezu entzun bere abestia. Bueno, bai, hori izan daiteke, baina gero zuk adibidez pentsa, artikuluak edo biografia lanak eta hori guztia aurkitzea. Eta Wikipedia landu bat eta osatu bat izatea. Ez dakiten, inglesezko bere Wikipedia, ez dakit diren... 4 parrafo, 4 bost parrafo. Osea, 60 urteko karrera dakan emakume batek 4 parrafo ditu Wikipedian, serio? Osea, euskerazko da gaztelerazko oso antzekoak dian, ikuste? Osea, euskerazkoa daka hori dana esan berda. Baina inglesezkoa ez da asko luzeagoa, eta ez du bat ere sakontzen diskografian, eta estiloan ere, osea, kompositore askotan beti dago gai bat dena estilo kompositibo delako zerbait, eta Carla Blake ez dauka. Eta esatezu, ostras, hor lana falta da, baina bueno. Bueno, gauzat esango dizut, esan duzu gizarteak zerbait zor diola Carla Bleiri, ados, baina zu hemen zaude, eta bigarren kafean ari gara Carla Bleiri, bintzat zor horren zatitxo bat kitatzen. Bueno, pues egira, posten naiz. Ez da gutxi. Ez da gutxi, ez. Baina bai, bueno, entzun dezagun Nida Lupino, dala, Carla Bleiren horietako mitiko bat, hola pixkat estandar bilakatu dana. Hau da, Dinner Music diskoakoa, horregatik ematen du afari baten horrela batzetik, baina abesti hasi da. Lehenengo urtetan, 70ko hamarkadan, beste musikari batzuentzat idatzizun batez ere, George Russell, Paul Bley, Charlie Hayden, eta hemendakat gauza bat apuntatuta, ze flipatu inun, Charlie Haydenentzako disko oso bat idatzizun, eta lehenengo abestia, Els Segadors da. Epa! Eta gatu nintzen plan, serio? Epa! Serio? Eta gero bukaera aldea dago La Pasionaria eta ez dakizer beste bat. Baina lehenengo da El Segadors. The Fallen, no sé qué, Music of the Fallen, Song of the Fallen, no sé qué of the Fallen, Charlie Hayden. Eta Carla Bley, berak idatzitako disko osoa, El Segadors con arreglo de Brass Winds. Eta izan zen como, emakume hau berezia da. Osea, El Segador zen arreglo bat indu metalezko aizeekin. Pues begira, hor dago. Baina bueno, gehiago, Nick Mason, Pink Floydeko bateria, bakarkako lanak iten hasi zanean, Carla Blake idatzi zizkion hainbat abesti. Gary Barton vibrafonista usted komentatu genula baita ere, pues berari ere idatzi dio disko oso bat, eta bueno, eta beste asko daude hortik, baina garrantzitsua, oso garrantzitsua, diskaetxe propioa sortuzun. Lehenengotariko emakumea bere diskaetxea sortzen. Lehenengotarikoa. Baita ere komentatu genuen Mary Lou Williamsek ere egin zuela lehenago, apur bat lehenago, pues Carla Blake ere egin zuen. Baita ere, konposatzaile garaikidentzako elkartea eta Jazz Composers Orchestra ere. Gauza pila bat egin zitun, borondatez eta musika garaikide eta gaztearen arteko kultura hori eta hori guztia sustatzeko eta ezagutzera eramateko. Errez izan zen, ziurrezetz. Baina artista asko lagundu zituzten urte horietan, baien diskak publikatzen eta idana zehetzun diskatxea bakarrik egin, distribuidora ere bai. Ze beharrezkoa zen, klaro, grabatzen dugu, baina gauz jaldun, berda? Eta hori ere egitea lortuzun. Eta
Gauza bat oso garrantzitsua dena, 3 aldiz eskondu zen emakume hau. Ara. Zer necesidade? Ba, ez dakit necesidadea ez, baina oso emankorrak izan zian eskontza hauek, dana esan berda. Oso emankorrak zian. Ama bostu me dauzka edo? Ez, bakarra. Horregatik. Musikalki. Akabáramos. Bai. Musikariekin bakarrik ezkondu da, emakume hau. Ez dakit hori ona txorra dan, baina bera jo oso etorri zitzaion. Txarra. Lehenengoa, Paul Bley, 1975an ezkondu zen berekin, da laro... datak alderantziz jarri ditut, atzaka jarriet. 74an ezkontzen da 75an utzi zuten ezkonduta doteari. Paul Bley zan Count Basieren pianista, Big Bandeko pianista. Eta hasieran, Ida Lupino jarri degunean ustez pianista bera dela, eta gero beste diska batzutan ere Paul Bley da diskako pianista, eta Carla Blake Paul Blairentzat ere idatzi du sarri. Beraz, hor musika asko. Ondo dago planteamendu dago Juri, ezkontza bat, 3 aldiz ezkondu bazara, 2 ezkontza soberan ez, baina bueno, ez dira ondo amaitu, ez dira betirako izan, ez? Baina behintzat utzi dizkizu musikari onak izan badira, diskoetan arrasto onak. Bai, eta gainera, eta ez hori bakarrik. Etorkizuneko proiektutan ere, behin bikote hori mananduta onda gero, parte hartu dute elkarrekin berriro proiektutan daidana, digamos, rupturas amistosas. Hori oso ondo iruditzen. Bai, beste mentalidade bat. Michael Mantler, 75etik 81ara, eta alaba bat izan zuten elkarrekin, Karen Mantler, damakila aman look berdina, eta musikariare baita, eta lan egin du beramarekin baitaren, proiektu askotan. Da azkena Steve Swallow, 81etik 2023ra, aurtengo 17 arte ez. 80ko hamarkadatik izan duen bajista bakarra. Disko guztitan Steve Swallow da bajista. 80ko hamarkadatik azkeneko diskoraino. Hoi ez baldin bada funtzionario postu bat. Fidela izatea esan bat honek, baina. Eta uste zion baju Swallowak egiten? Bueno, entzule, banoa, bihar arte agur. Agur. Inigo, favorez. Vale, barkatu. Baina bai, usten zion. Vale, de hecho, zerbait garrantzitsua da. Baina, bai, eta hemen nabarmentzekoak dia Swallowrekin ditun dueto diskoak, diala Night Glow, Duets, Go Together eta Are We There Yet. Eta entzun dezagun bat, mesedez. Walking Battery Woman. Ez, Inigo, jarri dezu Song to Everything That Moves. Hori da, Escalator Over the Hill. Baina nik nahet, Walking Battery Woman. Hau, ez da? Ez, hori da Boo to You. Gauza, esango izute. Baina, no pasa nada. Bai, gaur ez da erresa izango abestiena, ze nola zituten lortu guztiak, pues batzuk daude formatu baten, beste formatu baten, baina no pasa nada. Bueno, ez kezkatu. Ez segituan konponduko dut. Gauza batekin nahastu egin naiz. Bitartean esaten dut. Boo to You 2, kriston temazua da rock blues moduko bat, eta letra super garrantzitsua, ez Vale. Hau ere ez da. Hau bai da. Bai, hau da Walking Battery Woman, baina hau da taldeko bertsioa, nahi nun Steve Swallowrekin dakana, baina no pasa nada, hau ere ondo dago. Bakarkako bertsioa Steve Swallowrekin. Hau da. Zehazta pena falta zen hemen. Barkatu, bai. Hemen entzuten da garaikidea, ez? Sinkronizazio oso ona zuen bikote honek. Bai, izugarri ona. Pasada bat. Hor da, Walking. Walking, Battery Woman. Battery Woman, pianoan. Eta gero beste gauzat, ez dauka beldurrik, gaur justu beldurren inguruan egiten ibilizatela, ez dauka beldurrik talde berritzaile handi ertain eta txikiekin, dueto, trio, kuarteto, quinteto, sexteto, septeto, big band, dana indu. Baitare, daka disko bat ditzen dena Fancy Chamber Music, dela ganbera musika pijitoa, dolako zerbait, eta baitare, ganbera musikare dana, formatu danak, eta hor dakaguna Boo to You 2 letrari adiz, esplikatzen duen nola, hasi nintzen pieza bat aurkezten publikoari, eta publikoko batek bu egin zidan, da nik esaten diot, bu zuri ere, eta esplikatzen du hori, nola, nik ez dut behar audientzia bat, nik nahetena komposatuko eta hori dana dijoa esaten abestien zehar, oso divertigarria.
Just when we were starting to play, someone yelled out, take him away. Then we heard him starting to boo. What did you do? What did you do? I reacted intelligently. Here's my method, try it and see. When somebody's running you down, you gotta turn it around, turn it around. And when they boo at me, you know what I do? I tell them boo to you too, boo to you too. Boo to you too, boo to you too. Oso guapo da. Divertigarria da, bintzat, bai? Gaina, Berak abesten du, nola da, fonetikoki edo what do you do, antza pixka dauka, ez? Rimagatik edo. Bai. Eta pixka apelazio indar hori baduk, Bai, hori da. Bueno, lan eipagarri batzuk, 70ko hamarkadan, pare bat oso raroak biak, Escalator Over the Hill, Dinner Music, 80ko hamarkadan, nire orain arte disko gogokoena, Sextet, 80, Go Together, dala Suan Laurekin dakan bakarra ez, Suan Laurekin dakan diskoa, ez, ustet 2. dela. Big Banekin dituen diskoak ere oso gomendagarria guztiak, eta Fancy Chamber Music oso arraroa, baina gomendagarria. Eta 2010-tik aurrera, The Lost Course hori da gutxien investigatu detena, baina hor daka setlist bat, dela 1 banana, 2 banana, 3 banana, 4, 5 banana, eta 6. abestia 1 banana more. Ola dia bestiak, eta ez da koña, builatu ezakezue. Eta azkeneko 3 diskak izan dira bere karrerari olako itxiera moduko bat, Garun minbizia topatu zioten, eta dia diskoak trioan, Steve Swallow, bera pianoan eta Andy Shepard, saxofoiarekin, eta hori, itxiera bat egiten du, lan aipagarri bat, lan famoso batzuk hartzen ditu, bere karrerakoak eta beste batzuk berriak, eta izugarri intimista, izugarri polita. Gomendatzen dizuet entzutea, baina lasai joteko. Da hola en plan triste zauden egun baten, pues tristeago jartzeko, esencialmente. Ze pena. Eta nabaritzen da, izenburuetan ere nola den despedida bat, agur bat, eta oso lan polita da. Eta gainera nik uste hori bere karrerari pues, pakean juteko modukoa. Bai, nabaritzen da. Bai, Maialen Tellabidek piano joko digu, gaur, aspaldiko partzizu piano jo. Ja, bai, pixkat eskakeatu nire. Bere lanik ezagunenetako izango da Lounge? Lounge, bai. Originala entzun baino. Baina, nik ingoet aldetena, baina originala tope guai dago entzun, 87 urteko hau ustedet, eta saietu naiz justizia egiten, baina barkamena eskatzen dut ja. Bueno, hola gaizki hasi, Bigarren kafearen pianoan da Maialen Tellabide, eta nahi duenean eskainiko digu Lounge kantua.
Eskerrik asko, Maialen Tellabideri, gaur gurera pieza hau ekartzeagatik. Izu, politsonatu du. Urduri jartzen da, Tellabide gurean, bida. Espentsa. Bai, agur. Izan ondo. Ilea zer? Bai, gero mango izu lasai, baina ezkezkatu horregatik, bagoaz gu aurrera, hemen bigarren kafean naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea. Ez dakit, Karla Beliren kantu bizien aukeratu dugun hemen aurrera egiteko. Beraz, akaso beste bate topatuko du, ez dakit asko aldatuko den kolorea, baina tira, bintzate gaur Iruñeri paso eman aurretik, behar dugu zerbaitola, ez dakit, beldurgarriagoa, akaso? Agian honek funtziona diezaguke hobeto. Gau beltza. Iruñe, egunon? Egunon. Ondo altzaude? Bai, hobe. Bai. Bueno, egia da. Aztutan nengoen dagoeneko. Igandean egin zigun plantoiaz. Bale, hori da. Bueno, nik gauza bat esan behar dizu. Ez. Esan baina zita, esan. Esan behar nuen, behintzat denborarekin abixatu zuela, etzela etorriko, genekiela azkeneko... Oie, nik ezakit noiz, nire tripek ez dute abixatzen noiz jarriko diren gaizki. Bida, Iruñe, ez zaude barkatuta, oraindik, barkatuko zaitugu. Barkatze prozesu bat egongo da. Dolu hau, igaro behar dugu. Bake prozesu bat. Suetena egongo da. Baina momentuz, pikatuta gaude. Pikachu gaude. Pikachu. Ospina bezala dira, Iruñe. Ospina bezala. Bai, ni nintzen gehiago de Squirtle, orduan. Baigu eta baita Spiderman ere, berak ilusioa zuelako zu desbirtualizatzeko, eta ez zen gertatu. Ondo zaindu benuen ez pentsa baina. Bueno, behintzat. Eta hauen zilegatzeko, igandean, kontatu dizuegu, bigarren kafeko kedada bat bagenuela, eta bla, bla, bla. Eta goizeko 8:30 idatzi zuen Iruñek. Eski tripetatik gaizkinago gau txarra pasaditen eiz joan. Pasatu nuen gaua komunean, literal. Ja. Gaur berriro kakazitz egin mar dugu, Arkakuso? Ez. Gaur badakizu zertaz hitz egingo dugun. Zertaz? Jauolin. Bai, gizue, zuek entzun duzu audio hori de Grupo Soy Vanessa, bueno, euskaratu du, talde Vanessa naiz Jauolin soriontxoa izan. Baina, bueno, hemen ez daukago Jauolinik. Beti automatikoki gaizki esaten dut apropos. Behar dugu audio bat. Audio bat? En plan, euskeraz. Nik uste dut aproposena izan daitekela Iñigik grabatzea. Ez, behar dugu audio bat, norbaitek esaten gau beltza, baina gaizki esan da. Gua beltza. Gaixo talde goetxa da, naiz... Banesaren euskarazko izena? Amaia. Amaia? Da Banesa? Bale. Ane. Gaixo talde, Amaia naiz. Izaskun, la Izas. La Bane. Izas naiz?
Izaz naiz, ez eta gogor xamarra dauken horbaitek, izaz naiz oso, igual. Bueno, pentsatuko dugu urrengo urteko gau beltzerako, ze gaurko ja ez dugu denbora ematen, ze gaur da gau beltza, gaua, Halloween, All Hallows Eve, dena, Iruña, eta zuk hortaz hitz egin nahi diguzu. Bai, ze aurrekoan Twitterren, bueno, ixan, edo ja ezakit nola izendatu, niretzat beti izango da Twitter, ikusi nuen partekatu zutela Halloween eta gau beltzaren arteko amankomuneko gauzak eta desberdintasunak. Eta, hola, laur bilduta, amankomunean zuten gauza edo iruditu zitzean jartzen zuela, zen kalabazean presentzia. Vale. Claro. Bai, hori egia da. Orain da garaia. Orain da garaia, bai. Kuia garaia da, kuia ederra dago. Testigantzak entzun ditugu, eta denetan esaten zuten ez, Euskal Herriko hainbat txokotan, amankomunean zuten ohitura behintzat hori bazela, ez? Ustu eta barruan kandela jartzarena. Zulotxoak egin, begiak eta... Hori da. Bai, bueno, hor, bakoitzak ere bere sormena garatu dezake, eta ez du zertan, telebistan ikusten duen bezala, edo gaur egun sare sozialetan ikusten dituen aurpegi horiek egin behar. Hagen egin dezakezu lanpara bat, kuia batekin, zehazkenean hori zen ez, nolabait. Baina, bueno, eta amankomunean ez dutena gainontzeko guztia. Oine, egiten baizu kuiatekin lanpara bat Halloweenerako, kiston lanpara no jaman bardu ez? Jak, hemengo, ez dakit. Honeiteke? Honeiteke, mesedez. A ber, segunda, gaur da eguna proposa, nahi zaitu... Txiste txarra kontatzeko? Barkatu, Claro! Iruñe nagonien Mr. eta Mrs. Ospinekin... Iruñe, barkatu orduan hemen Halloween 365 egunetan da. Baina gaur, gazteleraz esango zen bezala, se está sembrando. Bai, ari naiz ereiten, ereituta nago, ereinda nago. Baku belartxarrak izango gara, baina... Bai, oso belartxarrak, eta oso azpinuta, asteartea da, baina bihar jai. Baina oso jatorrak. Ostiral kutsuko asteartea da, eguzkia dago, Iruñerekin gabiltza, superposi denak eta zuek marmar batean. Ez, barkatu. Bueno, zu hasi zara nire sekzioaren marmarrean, Absurdoa eta txarraren artean. Ni hasi naiz marmarrean, bueno, eske zurekin ere aserren nago, denekin nago aser. Munduarekin nago aser. Bueno. Eta beste deitzen dioz pina. Ba, erabili gaurko gaua aserre hori erretzeko. Bueno, hori izaten da, San Juan gaua. Bueno, ba, gaurkoa ere. San Juan abalitz egun luzeak, eguzkia ez zaren bezala, txalego bostetan ja gau ez gaudela. Aurtengo lehenengoa. Aurtengo lehenengoa. Dato zen, 6 hilabetetan Iñigok behin eta berriz aipatuko du goiz iluntzearenak astoratu egiten duela. Eta lehenengo aldiz aipatu du oraintxe bertan. Tin, han kantado corto. Ze ditiazu? Ni astoratu ez, egiten abena da, tristetu, atxaleko bostetan gau ez ari garela, bizi garela ikusteak. Baina naiz bakarra izango. Ni ere tristetzen nau. Adibidez, ni gogoan dut unibertsitate garaian Leioara igotzen ginenean, eta, klaro, gu kazetaritzakok sartzen ginen argiarekin normalean eta ateratzen ginen ordu 2:00 beranduen, ez? Goizez joaten ginenak. Eta, klaro, gogoratzen naiz, geratzen baginen gauzak egitera, ez ikastera, gauzak egitera, unibertsitatean, eta bapatean bueltatu behar ginen atxaldeko 6etan ilun zegoela, zeunden supernekatua, bazirudiela eman zenuen egun guztia unibertsitatean, eta zen iluntasunaren gatik. Bai, bueno, eske, Iruñan ordu aldaketa iristen denean, negua, bai, iluntxu jartzen da, Leioan esan du, Leioan zen, Baina, bale, Iruñan ilunago jartzen da bizitza. Bai, Leioan baino. Hori horrela da. Jode, nola gau. Egingo nuen txiste txar bat, baina beto ez. Egin. Ez, Iruñan ilunago egiten duela eta horregatik Iruñe beti doa ilun jantzita. Ya está, venga, aurrera. Bueno, amankomunean ez dutena, dira festa mota. Eta nola egiten den, adibidez. Hau bezurik ez bururatzen zuri erantzuteko Iruñe. Bueno, Iruñe, itzulun ez eta joan kontatzen
Hori, gau beltza eta Halloween eta ari zinen berdintasunak eta desberdintasunak, mesedez jarraitu, entzuleari kalitatezko edukia eskaini berdiugu, eta ez, orain azken 10 minutu hauek. Bueno, kalitatea oso subjetiboa da, baina aurrera egingo dut. Posible baldin badut. Mesedez, hemen zai gaude sekzio zoragarri honek nora eramango gaituen ikusteko Iruñe. Bueno, kontua da, badutela aman komunean gauza estazional bat dela kuia eta gainontzeko guztia ez? Bereziki gau beltza esan dezakegu horrela laburbilduta dagoela auzolanean eginda eta oso bertakoa, baina ikusten baldin badugu ikusi daiteke azkenean hildakoen gaua ohitura eta kulturaren arabera ere aldatzen dela nola ospatzen denez, modu batera esateagatik, ez? Mexikon ere nola ospatzen dutean kalaberen kontuarekin. Eta, bueno, bide batez, zuek frogatu dituzue los huesikos de santo. Ba, begira, aste honetan hizketan aritu gara, eta nire kuadriako bi pertsonak esaten dute, gozoen artean, gehien gustatzen zaiena horixe dela, huesos de santo. Bai, zuek, Julen eta Inigo? Ni naiz zalea bat ere. Ez teki zer diren. Azukre gaindosia sortzen. Bai, nire ez dizkitu, mazapanismo horretan. Mazapanismo. Bai, dira, santu ezurrak deitzen zaizkie, deintzen zaie, eta dira mazapanez egindako postre batzuk, pixkat luzeak, eta gaur egun zapore ezberdinak dituzte. Eta normalean barruan daude beteta, gauza ezberdinetaz. Baina, funtsean, mazapana. Indiokare galdetzen dauz, da bigarren kafea edo el club de la comedia? El club de la comedia. El club de la no comedia. El de la comedia, hau bai komeriak, bai. Baina, bueno. Yuri parrazka izia. Ez que... Yuri. Gogor postura hartuta baina ezin dio barreri. Kezkatuta nago gauza bat esango dizuet, kezkatuta nago. Gaur bertan esan dugu primizian Silvio Rodríguez euskaraz abesten bigarren kafean entzungo dugula. Horrek zilegitasuna ematen dio irratsaio honi. Sentitzen ari naiz... Esan nahi duzu gure txistek zilegitasunik ez dutela. Pentsatzen ari naiz, bapatean dei bat jasoko dugula, naiz irratiko buruek deituko dituzela, esateko bida lehen kontatu duguna primiziarena eta hori. Hobeto pentsatu dugula eta agian egingo dutela arianeko lankidek beste zerbait. Jon Maia Zeskiola, nik esango nuke baietze, humorean enzale izango dela. Nik esango nuke baietz, eta primizia baino lengusizia izango dela. Venga. Eigo, Yuri, zutsu. Hainaiz pentsatzen zerbitzu informatiboekin bat egin eta eskatzea boletin 10 minutu aurreratu eta saio hau gaur bukatzea. Ze gaude, ez da maiatza ekaina inguruan irakasle zaretenok badakizu ikasleak nola egoten diren aztoratuta, pixkat festa hormonala, badatoz oporrak, pixkat horrela gaude. Ya está, seriotasuna. Iruña, zerbait egin behar duzu gaur ospatzeko gau beltza dela? Beldurrezko pelikula bat ikusi ziurrenik. Edo, nire Twitterrean utzi dut inkesta bat, ea jendea animatzen den, eta gaur zuzenekoa egiten dudan, gau beltza ospatzeko, eta agian beldurrezko jokoren batetara jolastu. Uste dut badagoela eta doakoa dela joko bat, hasten zarela jokatzen, eta doa mikrofonoarekin. Orduan, galtzen baduzu, oiukatzen baldin baduzu. Orduan, dira, aguantatu behar dituzu, 18 minutu, baso batetik ibiltzen. Sustoekin, no? Ez da txarra, Ez, oso txarra da. Bai? Jolas bezala guapo iruditzen zait. Galdu egiten duzu, oiu egiten baduzu? Bai. Nire atzo goiurik ikaragarrezko susto eman zidan, baino ikaragarrizkoa, Iruñe, eta berak ez daki. Baina, txiste txar bat kontatu zuen. Bidali zidan audio pieza bat, entzun behar nuena, pixket ikusteko aldaketatxoren bat egiten genuen, edo abar. Eta, bueno, audio pieza entzun nuen, eta etxeko soinu ekipoan neuken jarrita, eta bukatu zen audio pieza, eta horne bien, ni afaria prestatzen. Eta lako batean, beratzen konturatu, ni ere ez, baina audio pieza hori moztuta egon beharren iraupenarekin, zeuzken atzetik beste 20 minutu, utxik, baina momenturen batean, ahotsen bat izketan hasten zen pieza horretan.
Eta nire goen etxean volumena nahiko igota, ze pixkat sukaldean ebilen eta bar, eta erbente, bai zaur, total, bi segundu izan ziren, konturatu nintzen arte, ze pasatzen ari zen, baina momentu hortan, zein dago nere etxean, pentsatu nuen. Isiltasun osoan zaude etxean, eta batean ahots bat hasten da, pentsa, nire gau beltza atzu izan zen, beraz gaur ez dut gau beltzik nahi. Badakizu niri lehen antzerako gauza bat gertatu zaidala. Zuen zuzenekoa, osea, irratsaio entzuten nengoela Twitchen, noski. Banuen, irekita hori eta gero banuen beste leio batean irekita aurreko asteko nire zuzenekoa, Asier Erraste elkarrizketatu nuena, deskargatzen. Orduan, deskargatzen jartzen den bitartean, egon daiteke tarte bat. Eta gero beste leio batean agertzen da gorde ahal izateko. Claro, baina hasten da emititzen, osea, bideoa hasten da. Orduan, claro, batean entzuten dut nire arpidetza norbaitek jarraitzen hauenean sonatzen duen sintonia edo alarma. Eta joan naiz ikustera norbait zegoen txatean edo norbait arpidetu den zuzenean eta ez naiz erori. Eta bapaten entzuten dut nire hau txaio. Aiba, egia da hori neukan irekita. Badakiz badagoela horre nabigatzailean aukera bat de deskargak bakarrik ezer produzitzeko, ezta? Ez da non bizi zaitezkeen horrekin. Bueno. Deskargatu audio bat eta horrena gailuan reproduzitzen hastea baino gauza, ni horrekin... Osea, audio bat zen bideoa, eta... Bueno. Deskargatu eta hasten da bera bakarrik. Eta 8 audio deskargatzen baditezu, 8ak hasten dira sonatzen, eta gero pause, eta... Nola, hori... Osea, gauzatzen baizut hori da... Takite... Ez dakit nola, baina gauza txarra. Ez da ona. Tira, beraz, gaur gauean jokatuko duzu jola sortan, nun egon behar duzun 14 sustoen aurrean, indartxu. Bueno, jendeak erabakitzen duena. Dago inkesta jarrita Twitterren, Arkakusoren Twitterren. A ber, Arkakusoren Twitterren, hemen zer dago. Gaur gau beltza da, zer iruditzen zuzeneko beldurgarria egiten badugu behatziak aldera. Bai, bertan egon naiz, edo paso, Oiuri, hori Arkakusok entzuten ez gehituela, paso. Ez txitu bango, paso. Ez, bertan egon zea. Gaur behatziak. Bereziki, osea, beldurrezko pelikula bat ikusi behar balin badu, ez naiz horre egongo. Ez, beldurrezko pelikula zuzenean ez. Ze kontua da hor, aukera ematen duela Twitch berez Amazonena da, eta orduan ematen dizu aukera Amazon Prime baldin baduzu, eta ikusleek Amazon Prime duten zure jarraitzaile ikusleek batera ikusteko telesail bat edo pelikula bat. Baina, kao, Primeik ez duenak, lehengusuak ditu. Errepikatu egin da gainera, Eta gainera, txarra bazen lehenengo aldian, bigarren notan, are okerragoa. Zer luze egiten ari zaidan... Ze gustora geratzen den bat horrelako bat kontatuta. Iruña oso pozik dago. Bai, egia hor, badagoela desoreka bat, ez? Norbere pertzepziotik gainontzekoen pertzeptzera. Bat arro geratzen da, bere txiste kakarekin. Baina guzer esaten dugu beti? Hori gatein berdira. Bestela barruan txartu egiten dira. Bueno, nik nerera. Nik kontatuko dizuet, pasaren urtean, segulako susto hartu nuela, enitzen jabetu urriaren 31 zela, gau beltza zela, eta bapatean, banindoan ni kaletik paseatzen lasai asko, eta oihu batzuk entzun nituen. Umeak oihuka. Eta ni, zer gertatzen ari da. Eta ez nintzen konturatu, gure herrian, Tolosan, egiten dutela ibilbide beldurgarria deituriko gauza bat Elosegi parkean. Ala, ze guai. Eta orduan egiten dutela, handik parketik ibilaldi bat egiten dute, gazteek, nerabeek, eta badago musika, hotxak, zaratak, aktoreren bat uste dut, eta orduan, beldurra pasatzen dute, eta orduan oihu egiten dute, eta ninen milen inguruan konturatu gabe hori gertatzen ari zela, eta segulako susto hartu nuen, ze pentsatzen nuen benetan, zerbait gertatzen ari zela, eta arriskoan zaudela, herriko umeak, baina ez ondo pasatzen ari ziren. Ze beldurrarekin jendeak ondo pasatzen, nik hori oraindik ez dut ulertu, beldurra pasatzen duzunean ondo pasatzearena, ez? Disfrutatzea beldurrezko pelikula bat ikusten, disfrutatzea beldurrezko dorretxearekin ez dakit non, nik hori oraindik ez dut ulertzen. Egizu ezin den metodo bat beldurra pasatzeko lanaiko erresa, joteza mendira, pixka arratsaldean jaiuntzen ari duen hortan, da buelta egiten dezu jaiundu dunean. Eta bapatean, egunez ikaragarri normala den mendiko bide hori, ikaragarri beldurgarri bihurtzen da. Azte zara entzuten zaratak, adarrak mugitzen. Mendiak bizitza hartzen du gauez. Bai. Kusi dituzu azken asteetan Instagramen agertu ari zaizkit.
hola, leku idor xamarretan eta naturatik gertu biziren jendeak, atzeko patioan, atzeko jardinean edo, bapatean piztina txiki bat urez beteta jarri, eta gauetan kamara bat. Eta gauetan animalia eta piztipillo bat ura edatera. Eta, bueno, horrek ere beldur pixkat ematen du, bidean ikusten duzu, abia ze ondo, baino, zure etxeko atzekalde hortan, bapatean atzeki bat, basurde bat, suge bat, eta ez dakize topatzeak, beldur pixkat ematen. Ez dakit. Nire Instagramen igandez geroztik, piragoa bakarrik gartzen. Eta egia da ikusi dut, Julen nik denbora guztian ere, scroll hori ere Instagramen gartzen zu, stop scrolling eta olakoak, nire scrollinak dira, iaia denak piragoako gauzak. Zureak badu zentzua. Bueno, dakit. Ja, musika honik ez du beldur asko ematen. Ez. Bueno, depende ze kontestutan jartzen duzu. Saiko pelikulakoa, psikosis pelikulakoa. Gizu zerk ematen duen beldurra, kontatu ezaket. Bai. Inegeren txiste txarrak. Instagramean fit _baixua aitane izeneko kontu bat, dirudienez da emakume bat, gustatzen zaiona kirola egitea, eta bideojokotara jolastea, ia arroixa du, eta bueno, argazki asko dauzka, bikini eta horrelakoetan ez da. Konturatu naiz, adimen artifiziala dela, agentzia batek sortutako adimen artifizialeko argazkiak direla, eta kontua ere denak gezurra dela, eta agentziak izena du The Clueless Modeling Agency, eta jartzen du carefully curating thoughtful long-lasting AI models. Osea, horrelako ez, modeloak sortzen dituzte adimen artifizialarekin, dena emakumeak, eta badakizu zergatik denak emakumeak, agentziak dio, adimen artifizialak oraindik ez dakielako gizonak egiten, ondo, ez? Ze emakumearen argazkiak ikusten dituzu eta pentsatzen duzu benetako pertsona badela, ez? Ez adimen artifizialen sortutakoa, eta hori ezin omen da gizonezkoekin egin, osea, azkarrago nabaritzen omen da, gezurretazko pertsonak direla, badakizu zergatik? Zergatik, hor nabil zipatuta? Pornotik hartzen dutelako, algoritmak pornotik hartzen duelako oinarria, gezurretazko pertsona hauek sortzeko. Eta pornoan zer dago gehien bat, emakume esplotatuak, baina emakume horiek hartzen dituzte oinarri eta horrela sortzen dituzte. Eta orduan, gizonezkoena ez dago aingaratuta, ez dagoelako hainbeste gizonezkoen gorputzak ez daudelako hain eskuragarri sarean. Pornoa nahiko heteronormatiboa da, ez? Gizon emakume eredua nahiko edatuta dago pornoan, ez? Nik esango nuke emakume gehiago daudela pornoan lanean gizonak baino. Eta existitzen dela porno asko... Zakil gehiago ikusten dira... Baina existitzen dela porno asko emakume bat bakarrik. Bideo asko badaude ez, en plan de ikusi nola masturbatzen nahi zen, nire titien argazkiak saltzen ditut, horrelako gauzak, hori esango nuke gehiago dagoela. Askoz porno homosexual gehiago dago gizonentzat emakumezkoentzat baino. Porn gehiek askoz bisita gehiago dauzka, eta ehunka gizon daude hor, bakarrik gizonek, ez dakit. Pixkat, azalpena arraroa egiten, zait? Eta hoi ez da beldurrezko musika bat, baina beldurra ematen duena da. Gaurko saioa nola amaituko dugun pentsatziak. Minutu bat, guardiko 12etarako Iruñe agurtu egin martzaitugu, baina tira, horrengo astean zerbaitola geratu bali mazaigu, 20 segundutan erantzun behar diguzu, sareko magia azaroaren batean, 23:49, zer gertatzen den? Maria Careiren momentua, all I want for Christmas is you. Eta horren bai, arka gutxo, ondo ibili, ez kontatu gure momentu hau gure terapeutei, ez dut jakin behar dutenik honen berri, eta laizzer arte. Julen Goikotxe arbegozo ostiralera arte, ondo izan. Andoainen bastero egingo dugun saio berezien ikusiko du elkar, eta zugo Juri ostegunera arte. Aipatuko dugu, baina emakume gehiago daude pornoaren industrian lanean gizonezkoak baina. Hori da. Keep calm and bigarren kafea.